Bueno, azaldu duten bezala, gizakia bere hutsa da, Jose Azurmendiren giza bere etxoa, giza salbuespenkeriaren kontra. Hori izango da gaur izpide hartuko den gaia. Jose Azurmendiren sujetu eredua aztertzen ari naiz nire tesi de doktoralean, eta, bueno, uste nuen aitzaki politia izan zitekela, hori azaltzeko, eta kongresu hontako, izpide eta gai ezberdinekin elkarrizketan jartzeko. Vale. Orduan, zein da nire asmoa? Lehenik eta behin argipen bat. Jose Azurmendirentzat, Jose Azurmendik ez dakit ze pentsatuko lukeen ni hemen ikusita. Bera, antiespezismoa ez da izan bere gai nagusietako bat, inondik inora ere, eta onartu behar dut, nire kasuan ere, ez dela gai hau jorratu, eta ez naiz dela inondik inora ere hontan aditua. Baina, kongresuaren titularra irakurren nuenean, geu bere animalia, segituan etorrez daidan, Jose Azurmendiren oi hartzuna, hain zuen ere, berak betidanik hori aldarrikatu izan dudelako, giza bere etxoak garela, eta hemen daude liburu ezberdinak hori azaltzen dutenak, eta hain zuzen ere, uste nuen interesgarri izan zitekeela, geure genealogiak arakatze aldera, berak egiten duen planteamendu hori hemen aurkeztea, eta, galdetzea edo planteatzea ea, giza bere etxo hori nola baliatu dezakegun, giza salbuespenkeria hori behintzat auzitan jartzeko. Beraz, nahiko azalpen deskribatzailea izango da, eta hemen dituzuen liburu hauek izango ditut iturri nagusi. Orduan zer egingo, lehenik eta behin Jose Azurmendi nor da, pare bat zertzela da emango ditut bere obra ulertzeko funtsezkoa direnak, bigarrenik bere giza bere etxo delako hori azalduko dut, hirugarrenik giza salbuespenkeriaren aurka giza bere etxo hori nola baliatu daiteken, zenbait gako eskaintzen ahaleginduko naiz, laugarrenik ez dut uste astirik emango dianik, eta bestela galderen tartean helduko diogu nahi badazue, gizaki eta animalien arteko harremanaz berak esandakoari ere referentzia egin nahiko nuke eta bukatzeko ondorioak azaldu. Argipen bezala, Jose Azurmendik liburuaren titularretik bertatik esan du gizona bere hutsa da, eta gizona erabili izan du bereziki bere hasierako obratan gizakire referentzia egiteko, eta nik bere aipuetan hori mantendu egin dut, baina besterik adierazi ezean, gizona aipatzen duenean gizakiaz jardungo gara. Zein da Jose Azurmendi? Jose Azurmendi 1941 jaiotako zegamar filosofoa da, Arantzazura joan zen ondoren, berak esan duen bezala Pobren Unibertsitatera, eta gero Europan barna ibili da, besteak beste, frankismo garaian kanpora alde egin behar izan zuelako. Eta bere obra ulertzeko, eta bere obran kokatze aldera giza bere etxoa, uste ezinbesteko dela bi kontu aintzat hartzea. Alde batetik, 56ko belaunaldiko kidea da, eta hain zuen ere bere obra eta bere intuizio planteamendu ezberdinak 56ko belaunaldi horren eztabaida eta testuinguru soziopolitiko horren baitan ulertu behar da, eta bigarrenik obra oso zabala josi du, besteak beste 51 edo 52 liburu, 100 artikulo, eta tartean, hemen aipatutako 3 lan hauek argitaratu izan ditu giza bere etxoari propioki helduta. Baina uste giza bere etxoaren kontzeptua bere obra osoan zeharlerroa dela. Esan dudan bezala, 56ko belaunaldiaren baitan ulertu behar da Jose Azurmendi, eta giza bere etxoaren kontzeptuare hor ulertu behar da, ezta? 56ko belaunaldi 60ko hamarkadan hasi zen bere jarduera politiko eta tartean baita ere filosofikoa garatzen. 60ko hamarkada, Hego Euskal Herrian, frankismo bete-betean, 25 años de la paz delako hori ospatzen zenbaitzuk, baina nolabait testuinguru hortan, bazegoen sekulako etxipena, gizarteko sektore oso zabaletan, gerra zibila galdu ondoren, sekulako jazarpena, baina hor emantzan, Itziarraizpuruak Euskal Udaberria deitu zion testuingurua. Hau da, sekulako berpizte politiko, sozial, ekonomiko, kulturala, esparru oso ezberdinetan, eta testuinguru horretan, Jose Azurmendik esaten du, naiz eta esnatzea hori nahiko garratza izan zen, hau da, sekulako esperantzek baino bizinai gorri batek bultzatutako matxinada bate izanagatik, optimismo bat ere zabaldu zen. Hau da, posible da erregimen hau eraistea, erregimen frankista eraistea, posible da hemen iraultza bat egitea. Eta hor, Jose Azurmendik esaten du, testuinguru hortan planteamendu optimista horien baitan, eta 78ko maiatza ezberdina horien abaroan, nolabait, gizaki berriarekin, edo gizon, eta kasontan sik jarri dut, gizon berri horrekin amesten hasi zirela zenbait kide, ezta? Tartean Juan Mari Torrealdai,
idatzi zuen Iraultzaz lana, 1973an, bere oso gertuko autore batek, eta hori planteatzen zuten, ez zela nahikoa azpiegitura ekonomikoa iraultzea. Hau da, horrez gain ezinbestekoa zela gainegiturak kontzientziak ere iraultzea. Zertarako, gizaki berri bat eraikitzeko. Baketxoa izango zena, arduratxoa izango zena, iraultzailea, kooperatiboa eta Jose Azurmendik hain zuzen ere horren aurrean egin zuen gizaberetxoaren aldarrikapena. Beak nolabait, beak dio ingerukeria politiko, religioso eta pedagogiko ezberdinen aurrean berak egingo du hain zuzen ere humiltasunerako dei bat. Eta hemen liburu honetan goiburuak berak dion bezala gizakia abere hutsa da. Eta berak eitzen du, mesedez, errespeta iozue hori, hortik abiatuta ereki beharko baita gizakiaren lotutako edozein proiektu. Eta zesan nahi du gizakia bere hutsa da delako aldarrikapen horrek? Usteet, alde batetik, gizabere txo horrek eta txo horrek adierazten du bezala badago humiltasunerako dei bat, baina badago beste alde batetik aberetasunaren aldarrikapen bat. Jose Azurmendik askotan esan izan du mendebaldeko tradizio besteak beste filosofikoan eta bereziki modernidadetik aurrera, Descartes eta Enparauek egindako gogoetatik aurrera, nolabait modernidadean aztu dela gizakia abere bat dela. Eta ondorioz egin diren planteamendu hori nolabait kondizio hori ahaztuta egin direla. Berak esaten du, gure kultura guztia, beraz juzkaerak eta problemak planteatzeko moduak berak ere, gizona animalia zenik edo animaliatik zetorrenik, datorrenik etzekiten mendeetako eta mendeetako tradizioek moldaturik dago. Eta horren lekuko da bestea beste natura eta kulturen arteko dualismo moderno. Eta horren aurrean Jose Azurmendik bestelako oinarri bat planteatzen du. Berak dio, gizona, gizakia abere bat da. Gizakia lehenik eta beste ezer baino lehen izaki bizia da. Organismo bat, animalia bat. Beraz, berak esango du, hori da nolabait edozein planteamendu erlijioa planteatzerako garaian, violentzia eta bakegintza planteatzerako garaian, naziogintza planteatzerako garaian, edozein planteamenduk oinarrian izan beharko duen, edo aintzat hartu beharko den kondizio hori da. Gizakia abere bat da, gorputz bat da, animalia bat da. Gure terminologian esango dugu giza aberetxo bat da. Beraz, hortik abiatuta, nik bi galdera planteatu nahiko nituzke gaur, eta bi galdera hauek gutxi asko erantzuten alegin du nahiko nuke gaurko hitzartze honetan. Alde batetik zer esan nahi du giza aberetxo horrek, nolabait baieztapen horrek ñabardura ugari dituelako, eta bigarrenik, akaso Jose Azurmendik berak egin zuen, ez duen galdera bat egin nahi nuke, nolabait hori gaur egungo auzi ezberdinetara kartzeko, eta da, nola baliatu dezakegu giza aberetxoaren kontzeptu hori, esan dugun bezala testuinguru jakin batean formulatutako planteamendu hori, giza salbuespenkeria auzitan jartzeko eta gizaki eta gainontzeko animalien arteko harremanak berpentsatzeko. Nola baliatu dezakegu kontzeptu hori eta kontzeptu horren bueltako gogoeta ezberdinak, kaso berak egin zituen galderak izanagatik guk geuk gure galdera ezberdinei erantzun bat emateko edo erantzun posible batzuk gutxinek nez iradokitzeko. Nire ustez, badaude horretarako aukerak. Hain zuen ere, Jose Azurmendiren giza aberetxoa besteak beste giza salbuespenkeria horren kontrako aldarrikapenen bat ere izan delako. Eta berak esango du, berak terminologia erabiliz, giza jainko zerusemearen, eta kasu honetan seme hori literalki ulertzea nahiko nuke, horren kontrako kritika bat ere badela esango nuke. Berak esango modernidadean erroko aldaketa bat gertatzen dela, askotan esan da modernidadea sekularizazio prozesu bat izan zela, eta berak esango du modernidadean egintzena izan zela nolabait jainkoaren lekua ordezkatu. Hau da, jainko hori eraitsi zen, jainko erlijioso bat ustez eraitsi zen, modernidadean, bigarren modernidadean bereziki, baina horren aurrean gizakia bilakatu zen jainko berria. Berak esan du, salbatu beharrean dago gizonaren posizio privilegiatua izadian. Hau da, gizakia kokatu zen, nolabait posizio privilegiatu horretan. Eta nola egin daiteke hori? Eta berak esaten du, hainbat dualismo, nolabait moderno ezarriz, eta tartean dago naturaren eta kulturaren arteko dualismoa. Berak esango du, dena bi partetan banatzen da. Gizona eta kasu honetan literalki eta beste guztia. Hau da, bereizketa terminologiko bat egin behar da, baldin eta gizakia jainko berria bilakatu beharko badegu, gizakia eta gainontzeko guztiaren artean. Eta horrek, beste hainbat dualismo ere ekarri zituen. Hau da, besteak beste,
zeintzuk dira beste guzti hortan zein kokatzen ditugu, natura, eta tartean beste animali guztiak ere. Eta zentzu hortan, berdefinizio bat ematen da gizakiarena. Ordura arte Aristotelesen definizio famatuaren baitan zun politikun bazegoen aberearen kondizio hori barne hartuta definizio horretan. Baina Descartes eta hauekin segida emanez, nolabait emango da, nolabait ez da soilik definiziotik hori baztertuko, baizik eta kontra jarri egingo dira gizaki izatea eta animali izatea. Berak esango du, gizaki izatea ze bilakatuko da, animali ez izatea. Eta orduan berak dio, aberekiko bere diferentzian enpeinatu da beti gizona. Gizakien artean beste bat, baina guztietan bera nagusi. Gizatasuna desaberetzearekin ulertuz, edo parekatuz. Hau da, gizatasunen aurrera egitea da desaberetzea. Gizaki izatea da abere ez izatea. Eta zentzu hortan, berak ironikoki aipatzen duen bezala, eraikitzen da giza jainko zeruseme bat. Bera dio, oi gizona, gizon galanta, ai, zerusemea. Nolabait, ironikoki azaltzen duen bezala, nolabait, fikziozko sujeto bat eraikitzen. Eta horren aurrean, giza beretxoren aldarrikapen horrek nola jartzen du auzitan giza jainko zeruseme delako hori. Nik azpimarratu nahiko nituzke 3 elementu nire ustez interesgarriak direnak eta giza salbuespenkeri hori auzitan jartzeko balio dezaketenak. Lehenik eta behin, badago aldarrikapen bat, eta da lurreko gizaberea dela eta ez zerusemea. Hau da, gizaberetxo horrek, askotan beak azpimarratzen du eta parekatzen du gorputz bat dela. Hau da, gizabere bat da, gorputz bat da, gorputz kokatu bat da, eta ondorioz, esango du, lurtarra da. Ez da zeruko gogo bat, baizik eta gorputza nolabait lurrera sustraitzen gaitu eta lurrera errotzen gaitu, ezta? Beraz, berak behin eta berriz azpimarratzen duen bezala, gizabereak geran neurrian lurrekoak gera ez gera zerukoak. Berak dio, zergatik ez dugu maitatuko gure haragi hau, abere hau, gure gorputz honetan mundua, kosmos guztia. Ez algara gure lurra, gure lurreko aberetxoa. Beraz, behin eta berriz azpimarratuko lurreko aberetxoak, gera ez gera nolabait zeruan kokatutako espiritu hutsak, ezta? Eta berak behin eta berriz azpimarratzen du hori humiltasunez onartu egin behar degula, ezta? Eta zentzu hortan ekartzen du ona aipu bat 2009ko beste lan batean oso interesgarria dena, ez? Esaten du Gandiagarekin elkarrizketan. Zenbat humiltasun. Eta humiltasuna nondi dator? Humusetik, hau da lurretik, basutik. Hau da, berak, eta hemen ez dakite Jaraueiren obra gertuko da zuen, baina berak humusitate zitze egiten du, humusa nolabait erdigunera ekartzen du, niri oihartzun hori etortzen zait. Baina hor badago nolabait azurmendik uztartzen ditu humusaren baitan humiltasuna eta lurra. Hau da, guk humiltasunez onartu behar dugu lurrekoak garela. Beraz, ikusi dezakegu, jainko bilakatutako eta nolabait denen gainetik kokatutako jainko berri hori edo sujetu korpuzgabe hori auzitan jartzen dela, lurrera ekartzen duela eta nolabait gainontzeko izakiekin parez pare kokatzen duela azurmendik. Baina horrek badu bigarren elementu bat, eta hau akaso gora ekarriko dut. Horrek badu bigarren elementu bat, lurrekoak garen neurrian gizakiaren posizio privilegiatu hori auzitan jarri da, lehen esan dudan bezala, eta horrek bestelako, lur horretan dauden bestelako izaki bizidunekin, eta beste animaliekin ere nolabait parez pare kokatzen gaitu, ezta? Eta zentzu hortan azurmendik esaten du, gizaberetxoa, bera ere aberetxo bat den neurrian, bizitzaren arbola edo familiako partea dela. Hau da, beste abereen ahaidea dela, beste abereen senitartekoa dela, ezta? Berak dio, bizidun guztiek dira, gizona barne, kondairazkoak eta senitartekoak. Astoa, zaldia eta zebra lehengusuak badira, oioa eta zapelatza bestengusuak dira. Eta otsoa eta ardia erengusuak. Bizitzaren arbolaren fruituak denok, eta fruitu horietatik mantentzen gara. Elkar jate duten familia gara. Arbola horrek taxutzen gaitu. Beraz, biztako dan bezala, senideen artean ez du planteatzen erlazioa harmoniatxu bat, berak dio elkar jaten duen familia gara, baina senideen edo aide gisa kokatzen ditu gainontzeko izaki bizidunak eta tarten gainontzeko animaliak ere.
Eta ez soilik nolabait erreinu naturalean biologikoki edo naturalki, naiz eta kontzeptu hauek kakotxa artean jarri behar diren. Berak esango du kulturalki ere gizaberea abere bat dela. Zergatik, gizabereak bere bizitza, bere nortasuna aberen bueltako metafora eta referentzien arabera ulertzen duelako. Eta zentzu hortan esaten du, rurala da gizakiaren kultura, bere bizitza ulertzeko modu osoa. Eta ez dauka beste eskemarik bere bizitza ulertzeko rurala baino. Eta animaliekiko referentzian bera da giza aberea. Hau da, giza abereak gera kulturalki ere, simbolikoki ere. Zakurra, peia, soroa, zelaia, arbola izaten diren bezala. Horiek bere lagun izan ditu, eta hortik landu du bere kultura. Beraz, nolabait, gainontzeko abereak lurrekoak garen neurrian, gure senitartekoak dira, nolabait, bai naturalki eta baita esango dugu kulturalki edo simbolikoki ere. Beraz, bistakoa den bezala, nolabait, auzitan jarri du gizakiaren posizio privilegiatu hori, eta bide batez, ematen du bide, edo ematen du, irikitzen du zirrikitutxo bat, gizakiaren eta gainontzeko abereen arteko, nolabait, bereizketa hierarkiko hori ere, ein batean behintzat auzitan jartzeko. Eta hor bada hirugarren elementua nik uste interesgarria dena. Berak dio, modernidadean beste fenomeno bat ematen dela, ezta? Edo aurrekoari lotuta. Hau da, gizakia jainkoa izango baldin bada, singularrean deklinatuta, gizaki hori jainkotu egin behar da. Eta gizaki hori jainkotzeaz batera zer egin behar dira, gainontzeko guztiak gutxietxi eta aspiratu jainkorren azpian egongo baldin badira, ezta? Beraz, kontu ez da, hor ematen da operazio bikoitz bat, ezta? Alde batetik, gizakia jainkotzeko aldarrik esaten da esklusiboki razionala dela, razionaltasuna, nolabait razionaltasun matematikoarekin berdinduz, baina horrez gain, nolabait gainontzeko guztiak gutxietxi eta aspiratze aldera beste operazio bat egiten da, eta da, razionaltasun esklusiboa aldarrikatzen dela. Hau da, ez da besteak baino razionalagoa dela edo adimentsuagoa dela, baizik eta bera da adimenaren, argiaren, eta nolabait razionaltasunaren jabe esklusibo bakarra. Eta beraz horre ematen da dikotomia bat, ezta? Nolabait gizaki izango da argia, argi absolutoa, gizaki izango balin bada, eta nolabait prozesu politiko adibidez ezberdinak gizaki hori argitzera begira, nolabait planteatuko dira, eta gainontzeko guztia, jainkorren azpian kokatu dugun gainontzeko guztia, izango da ilun absolutoa. Besteak beste, makina automata batzuk, nolabait, automatismo biologikoen bitartez, arituko direnak, inolako, balen aipatzen zenuen, autonomiarik ebazmenik gabe. Eta haizu ere, Azurmendi alegintzen da hori hausten. Eta hori hausten du bi aldetatik. Alde batetik, aldarrikatuko du gizakia ez dela salbuespenezko gizaki bat, nolabait, gainontzekoekiko bereizketa radikal bat ten baitan ulertzen dena, ezta? Eta horretarako hiru elementu azpimarratzen ditu. Alde batetik esan du, ustez gizakiaren salbuespenezkoan diren doain ezberdinak, adibidez, tresnen ekoizpena, edo eta traditzeko gaitasun hau, De Gaulletik hartzen du, De Gaulle txinpantekin eta indako ikerketa ezberdinetatik hartzen duen elementu bada, hau da, ikusi, ikasi, eta ikasitako hori traditzeko, hau da, transmititzeko, hau da, kulturarako gaitasuna esango du, ez dugu gizakiok bakarrik, eta gaitasun hori aberezkoa da, beraz ez da salbuespenezkoa, ez da? Eta beraz, azpimarratuko du behin eta berriz, kulturaren eta naturaren artean, gizaki eta gainontzeko animalien artean, ez daude diferentzia fundamentalak, ez dago dikotomia erabatekorik, diferentziak egotekotan graduzkoak daude. Horrek ez du esan nahi berak esango du, diferentziak egon ez daudenik, esango du, diferentziak egon badaude. Baina, beste animali guztien artean dauden bezalaxe. Eta berak dio, bereizgarriak herrizeronteak ere baditu bereak, nabarmen xamarra gainera. Gizona beste abere guztien gandik desberdina da, baina abere guztiak dira beste guztien gandik desberdina. Beraz, diferentziak egon badaude, baina ez dira erabatekoak, nolabait animalien artekoak dira. Eta horrek bainaz badu beste elementu bat, eta da, nolabait, gizakiaren ustez salbuespenezkoak diren doain horiek aberezkoak diren neurrian, ustez salbuespenezkoak diren doain horiek beste abereek ere badituzte, ezta? Eta zentzu hortan berak dio, De Gaullekin eta Darwinekin ikasi duela, abereak ez direla inolaz ere genetikoki programaturiko automatak,
aktore itxuak, baizik eta lantzaren arabera jokatzeko ebazmena eta erabakimena dutela. Besteak beste, irudimena, oroimena, autokontzientzia forma batzuk, traditzeko eta tradizioak eraikitzeko gaitasuna, eta abar. Eta zentzu horretan, argitze aldera, berak gizaki animalia dela aldarrikatzen duenean, ez du planteatzen hori nolabait gizakiak gutxiesteko. Berak esango du hori nork planteatzen du, nork ulertzen du hori, bain zuen ere, animalien kontzeptu basua dutenak. Eta berak esango du, gizona aberea dela esan eta nola irudit dakioke inori gizona behititzen denik. Nork ezagutzen du ezer goragorik. Beraz, ezer goragorik ezagutze ez badegu, nolabait beste animaliak ez dira gu baino gutxiago. Beraz, eta denboran aurrera egin dedanez, hor dauden ere ustez zenbait elementu. Gizaki eta animalien arteko erlazioaz ez du apenas hitz egiten, artikulu batean egiten ditu aipamen batzuk, eta nahi badazu gero galderen tartean sakonduko dugu, eta azkenik ondorio gisa eta pixkat sintesi gisa 3 elementu. Alde batetik aipatu dugun bezala, Azurmendiren obran badago zeharlerroan aldarrikapen bat, gizakia abere hutsa da, eta horrek nire ustez, nolabait giza salbuespenkeria hori, edo berak esango du giza jainko zeruseme hori auzitan jartzeko zenbait aukera eskaintzen ditu. Eta nik 3 elementu azpimarratu ditut. Bat, lurreko gorputza aberea da, ez da gogo zeruseme bat. 2, lurreko adan neurrian gainontzeko abereak naturalki eta kulturalki senitartekoak ditu, aideak. Eta 3. Nolabait hor diferentzia fundamentalak baino graduzko diferentziak daude. Gizakiaren ustez salbuespenezkoak diren doain horiek animaliazkoak dira, eta ondorioz animaliak ere badituzte doain horietako asko, eta beraz ez dira gutxiago. Beraz, honekin borobilduko dut, eta, bueno, gero galderetan sakonduko nahi bat. Eskerrik asko.